Kaixo, Gorka Azkarate naiz, mantentze elektromekanikoa zikloko irakaslea Urnietako Salestarrak ikastetxean, eta kasu honetan bideo honekin 6B atalean eskatzen den lanari erantzuna emateko asmotan gatoz. Kasu honetan 6B atalean adimen artifiziala prozesu sortzailean nola integratu aztertuko dugu. Gogoratu 6A atalean egin gendula adimen artifiziala informazio bilaketarako nola erabili aztertu gendun, bilatzaile dutresan ezberdinak nola erabili, berain artean leudeken ezberdintasunak aztertu eta kontrasteran horiek nola egin, iragazkiran hori nola egin pixka aztertu gendun. Eta 6B atalean hor badago bigarren momentu bat erronka bidezan egiten dugunean, ideien sorrera aurrera emateko momentu hori. Eta horra adin artifizialak paper garrantzitsua jokatu dezake, beti ere gure gidaritzapean eta gure irizpide tekniko eta kritikoari lehentasuna emanaz, ezta? Orduan, gure kasuan, esanetako zikloan, mantentze elektromekanikoa ziklo horretan, lotura eta montaia teknikak moduloko erronka bat planteatuko dut, eta erronka horretan nola laguntu diezaguken adimen artifizialak. Erronka izango da, perfil metalikoak kurbatzeko tresna bat sortu nahi da, nolabait, eta tresna horrek ez ezaugarri izango dituen eta nolakotasuna bizkat, ideia ezberdinen bidez, nola sortu genezaken azertuko dugu. Ordu, nik hemen jarreten pronta izango da ondorengoa. Mantentze elektromekanikoa zikloan gaude, lotura eta montaia teknikak moduluan. Perfil metalikoak kurbatzeko tresna sortu nahi dugu ikasleekin erronka gisa. Eta tresna horren nolakotasuna zehazteko ideia ezberdinen beharrean gaude. Gure eserako proposamena da, bira egingo duen ardaz bat eta forma berezia duten tope metaliko batzuen bidez sortzea. Ze beste hiru ideia proposatuko zenizkiguke. Hori da, idatzi dioen prompta. Eta, berak eman dian erantzuna ondorengoa, ez? Erronka hori interesgarria da, ikaslentzat benetan praktikoa, diseinua mekanika eta fabrikazio teknikak usatzen ditu. Zuen eserako proposamena, ardaz birakariak topeak, bide honean doa. Hona hemen beste hiru ideia osagarri edo alternatibo bakoitza, zailtasun maila eta baliabide mota ezberdinekin. Lehenengo hiru ideia edo ezberdin proposatzen dizkit. Lehenengoa palanka bidezko kurbatzeko sistema, trakzio mekanikoa. Hirugarrena arrabolen bidezko kurbatze jarraitua hiru arrabol sistemarekin eta hirugarrena torroju bidezko presio kurbatzailea maila fineko kontrol mekanikoa. Orduan hiru ideia bakoitzak bere printzipioa dauka eta bere ezaugarriak. Eta bere abantailak, ezta? Printzipioa, ezaugarriak eta abantailak. Eta pixka bat aztertzen du hori, eta bukaeran ikasleen ikasgarritasuna. Ze ikasiko duten ikasleek ideia hori aukeratuz gero, ezta? Orduan, hiru ideia, eta hemen, izan dezaken zailtasuna, nire ustez da, pixka, abiz lehenengoa ez, palanka bidezko kurbatzeko sistema, trakzio mekanikoa. Printzipio, palanka luze baten bidez indarretasun ditu eta perfil metalikoari formatea tope finko baten kontra. Orduan, beharra esaldia izan daiteke, behar besteko deskribatzailea, soluzio hori, ideia hori, askotan esaten da ez, irudi batek 1000 hitze baino gehiago balio duela ez. Eta kasu honetan, 1000 hitzez baino hitz daude eta horrekin denok ideia berdina egingo edo irudi berdina berdin irudikatuko dugun ala ez, hori zalantzazko da. Orduan nik, horrengo pauso bat ematea eskatu bete. Berak eskaini egiten bukaeran laburpen ondoren, nahi duzu ideia hauetako bat adibidez, hiru arrabol, garatu dezaket urratz eskema mekanikoa, beharrezko osagaia, ikaslerantzeko plano eta erronka prozen modura. Orduan, hemen horietako bat garatzeko aukera ematen dit. Eta nik egin detena da, eskatu diot. Hiru ideia hauen dirudi horroki zurbildu bat ematerik bai. Hau da, nire dudana da, ideia horri lotu irudi bat, ez? Denok taldeko guztiak ulertu ezagun, bigarren ideiak itxura hori izan behar du. Hitzez esan da, horitzak ulertu dezakegu gauza bat, eta hor, sortu daitezke gero, zalantzak edo batek gauza ulertu du, bestea orduan. Hori eskatu diot, horrela, otzean, hiru ideia horien, irudi bat edo korrokizu bat ematerik badaukan. Eta hor, denbora pixka behar izan du, baina, eman dit, soluzio bakoitzaren, berak proposaturiko soluzio bakoitzaren irudi eskematiko korrokizatu bat. Eta, karo, honek ikusten honik sekulako potentzialea da. Hau da, hemen ja daukat, hiru ideia, kasi, faltatzen da hemen da, kota jartzea eta pixkat osagarriak tresna osagai horiek ekoizten hastea. Oso zehatza daia ideia horren, ideia bakoitzaren, esan ezagun irudikapen hori, ezta?
Eta, bueno, hori hor beratu naiz pixkat, gero altu dio dana da, hiruetan zein da denbora gutxien eramango diguna, ez? Ba, pixkat denboralizazio bat egite aldera, ez? Eta, lehenengo esan dit, denbora ikuspegitik, laburpena, lehenengo palanka bidezko denbora gutxiena, ordu batzutatik bat bi egunera. Bigarrenak egun batzuk, bat lau egun, torroko bidezko presio kurbatzailea, eta denboraldi luzeena beharko du soluzio esan ezagun, denbora gehien emango duena, arrabolen sistema, ez? Iruzpalarren arrabolen sistema. Aste bat edo gehiago, ez? Ezeki arrabolak edo erremontua fabrikatzea, dokuntza egitea horrek denbora eramango duelako. Eta zindarreza ikaslean egiteko, baita ere, hiru ordenatu digu, irizpide horren arabera, ezta? Orduan, pixkat hemen, ia ideia ezberdinak lortzeko, hiru eskatu dizkio 10, igual 10 emango izaten diferenteak, Osea, esan berak aukera asko dauzkala. Eta gehien bat nahi, harritu dena da, eta esan oin arte, lehenago banean poratuta, baina irudikapena iruditzen oso gauza erabilgarria, ezta. Eta, ideia gehien bat, gehatzen alako erabat zehaztuta, ideian sorrera prozesu horretan, idea dakoitzak, zer nolako itxura daukan. Hitz esatea gauza bada, baina beste da irudikapena. Tresnak gehiago ere badaude, eta nik ikasuntan, Gemini, Google Gemini-iri, gauza berdina esatu diot, ez? Ziklo pron berdina jarri diot, hau da, elektronikoan zigunan gaude, eta mutai tenian modulan, perfiletario horretzeko esan nahi dugu, eta gero gure eseko proposamen zein dan esan, ez? Eta, hemen Euskal Lanbide Heziketako, berak emandako erantzuna, erronka polita da hori, Euskal Lanbide Heziketako, elektronikoan zikloko lotu eta mutai teknikak modularen barruan. Da gure eseko ideia zain, beste hiru ideia. Lehenengoa, hiru rodio bidezko gurua makina, kalandarra, bakoitzak bere oinarria, funtzionamentua eta erronka didaktikoa nola aurrera eraman. Bigarrena, prensa bidezko kurra makina, plegadora, angiru zehazetarako. Eta hirugarrena, beroketa bidezko kurra teknika. Beroketa lokala, metodo artisau, ez? Berotu eta pixka bat formatea perfil metalikoi modu horretan, ez da? Orduan, hiru espeio superberdin izan dituzte. Lehenengoa, deformazio progresioa, bigarrena, tolesdura puntua zehatza, eta hirugarrena, teknika artisau termikoa, ez da? Orduan, hor gero bat eskaintza, nire gure ikasle taldean gaitasun baian araberako proposamenak lantzea, eta nik berdin esatu jo Geminiri, ototzean, irudia hauen irudi okorki zurbildu emateri bai, eta irudi okorki zurbildu moduan, hau ezakit euskera kontu da edo ez, okorki zurbildu egin deskribapena egin du, ez du irudia eman. Orduan, horre pixkat fintu beharko litzateke hemen prontau edo behar da gazteleraz eskatzen saiatu, edo, pixkat hemen irudiak txarko beteri ototzean eman diot eskaera hori egin diot, eta bete dit nik nahi bezala, kasuntan hemen irudia zetenan, baizik eta korrokisen kontzeptuala pixkat deskribatu dit, eta, behin berko litzake pixkat landu, pixkat gehiago zehaztu prontau, edo beste modu batera eskatu berari irudia sortzeko ezin kasutan, informazio oso zehatza da. Komentatu duguna, ez? Azkenean ideiak sortzenako orduan, bilatza ezberdina daude, tresna ezberdina dauzkagu, baina beti ere ez dugu bizatik galdu behar, gure irizpide, esan zagun, gizaki egartzen duen irizpide tekniko hori, guztiaren gainetik, eta jakin behar dugula pixkat bere izten, soluzio ideia onak eta ezain onak, edo pixkat gure baliabideen arabera ere, zein aukeratu hori azkenean gure erabaki izango da, eta azken izabeti guk izango dugu. Egozen kasutan, ikusi dugu pixkat nola egin ideia sorkuntza puntu horretan edo etapa horretan, lagungarri izan daiteke adibide artifiziala, zantzari gabe bai. Eta ikusi dugu, adibide batekin eta bi bilatzaile egin. Eskerrik asko eta hurrengo bideo arte.